Sartu. Hombre, lotiderra. Kezkatuta geunden, zergatik ez dituzu gure mezuak erantzuten? Barkau, ez ditut ikusi. Ez esan gezurrik, tio. Ikusi dugula dobletika. Hori da, zer betetzen zaizu? Últimamente, no sé, ez dut nahi zuek azarratzea. Lasai egon, Aitor, ez gara zerretuko zure laguna kara. Egon lasai, Aitor. Konta iguzu gertatzen zaizun, mesedez. Barkau, baina... ezin naiz bidaira jun. Demoraldi bat daramat, como el puto culo. Aita, kale gorrian utxe duten aneko puta semeak. Gurasoak banandu dira. Eta orain, etxean, guztia mierda bat da. Bankukoak denborazoan deika. Aita, oiuka eta zerre. Ama, triste egunero. Sin más. Una puta mierda. Aitor, hostia. Zergatik ez diguzu lehenago kontatu? Hori da, zure laguna kara, hostia. Badakidala, joder. Baina ez da inerreza. Zerretuko zinetela uste nun, eta... beldurra nun. Barkau, benetan. Aitor. Aitor, tio, baina duela zenbat ezagutzen dugu elkar. Ze uste zen, unez banekiela dena, doze? Komo? Lehen momentutik enekiela dena... Txiko, zure amak ez hitz egin zuen gure gurasoekin. Orduan, denbora guzti honetan... zer ibili zarete, disimulatzen? Bai. Baina jakin nahi genuen kontatuko zenigun zeo zer edo ez. Eta argi dago ezetz. Orduan bidaia? Oraindik ez zara koskatzen edo zer. Ez. Ez dugula ezer ordaindu, tia. Baina tontoak zarete. Gauzen azkenengo eguna ordaintzeko. Bueno, nahiago dugu beste zeo zer egitea zurekin, ezta? Ordaindu halko duzun beste dozer gauza? Beste gauza, baina ze gauza. Sorpresa da. Venga, hartu jertzea eta guazen buelta bat ematera. Buelta bat, orain. Hombre, digo jo jakineko duzula zein den sorpresa, ez? Venga, mugito opordea, brother. Venga, guazen.